Azken urte hauetan matrikulazioaren jaitsiera nabaritzen ari gara eta 40 ikasle inguruko matrikulazioak izaten ditugu. Ikasturte honetan 413 ikasle ditugu. Orokorrean 3 helburu aipatuko nituzke. Alde batetik euskararen erabilera bultzatzea, hau da ahoskotasuna hobetzea, bestetik ingurumenarekiko jarrera eta praktika onak izatea, eta beste aldetik alde emozionala lantzea. Eskolak egiten duen ekintza, euskararen alde. Orduan, denok prest zaudete, zerita zaudete bakoitza bere tokian? Bai? Aurre hezkuntzako txikitxoak hasiko gara enfierroak korritzen, eta horretarako 6. mailakoak ibilbidea prestatu beharko dute, ibilbidea itxi beharko dute. 6. mailakoak prest! Ez daitezena zezenak eskapako! Helburu zehatzak, aipatu ditudan helburu orokorra kontuan hartuta izango lirateke.
Lehenengo helburu orokorrari helduz, euskararen erabileran, esango nuke sortzeneko euskaraz mintza proiektuan jarraitzea, jolastaldietan euskararen erabileran genuen hutsuneari helduz. Beste aldetik, ordu lektiboetan eta lehenengo trimestrean jarraitzea lantzen lehenengo eta bigarren mailan jolasak eta 3. eta 4. mailan antzerkia. Eta 6. mailan bertsolaritza. Bigarren helburu orokorra kontuan hartuta, ingurumenarekiko jarrera eta praktika ona izatea, esango genuke gelan hondakin bereizketa lantzen jarraitzea, zabor organikoarekin konposta egitea, eta baratza lantzea, eta baliabide hau aprobetxatzea arlo desberdinetako edukinak ikasteko. Beste aldetik, baratzean hartzen dena sukaldera eramatea eta menuan sartzeko prestatzea. Eta azken helburua alde emozionalekoa, horretan emango genituzken zehaztapenak izango ziren, emozioak identifikatzen jakitea, nola sentitzen garen adierazten laguntzea, ezetza onartzea, arazoen aurrean konpontzeko estrategiak izatea, mugak onartzea, arauak ulertzea eta barneratzea eta holakoak.
Bueno, irailean eta urrian zehar urte osoko programazioa garatzen dugu. Honetan, zikloko hobekuntza planak, aniztasun plana, tutoritza plana, bizikidetza planak, plan guzti horiek zehazten dira. Eta beste aldetik zehazten dira, egin behar ditugun jarduera osagarriak, eskolaz kanpoko ekintzak eta orokorrean gure antolatzeko modua. Eskola osoak parte hartzen du hainbat ekitalditan. Euskara eguna, gaur ospatu behar duguna, deno joango gara 3 urtekoak izan ezik, oraindik moldatze aldian daudelako. Gero olentzero eguna, ospatzen dugu hemen eskolan bertan, iauteriak eta agate deuna, horretan ere joaten gara Berriozarrera, aurten tokatzen zaigu korrika txikia eta denok aterako gara kanpora, eta gero egiten dugu, aurre hezkuntzakoak ez lehen hezkuntzako guztiak, jaisten gara Berriozarrera eta musika eskolan gure ikasleek ematen dute kontzertu bat. Animatzeko prest! Animatzeko prest! Ia txalo bero bat lehenengo mailakoen lagun hauentzat. 1, 2, eta 3! Animo, animo, animo! Bueno, kontuz! Ari dira! Osongi, bale! Txalo bero bat, oso ongi! Duzuenak hemen eseri mesedez! Eko ikasleak prest! Bueno, 3 esatearekin batera hasiko gara. Guazen denok batera! 1, 2, eta 3! Animo, animo, animo! Talde morea, lehenengo B mailako talde gorriaren kontra egingo dute. Talde gorrikoak beraz, guazen denok! 1, 2, eta 3!
Prest! Bat! Bi! Eta hiru! Oso ongi! Bale, txalo beroa! Txalo beroa lehenengo mailako! Bat! Bi! Eta hiru! Animo, animo, animo! Animo, animo! Kontuz altxatu, hori da! Oso ongi, oso ongi, oso ongi! Aztetik handik horretan ikusten! Bale, oso ongi txalo bero bat! Bat! Bi! Eta hiru! Oso ongi, oso ongi! Bate indartsu eta dio parte laguna! Kontuz duenetik altxa! Oso ongi, kontuz, oso ongi! Venga, animo, animo, uno! Vale, txalo bero bat! Bueno, euskararen presentzia indartzea gure helburua da. Eta oraindik lan handia daukagu horretan. Ezin gara horretan erlajatu berehala emaitzak ikusten direlako. Bueno, gelatik ateratzean euskararen presentzia gutxitzen dela ikusten da. Eta euskaraz mintza proiektua hutsune honi heltzea du helburu.
Guraso elkartearekin hainbat batzordeetan harremanetan gaude. Jantokiko batzordean, eskola jasangarria batzordean, gero oporraldietan baratzeko mantentze lanak egiteko, jaiak prestatzeko eta hainbat gauzetan harremanetan gaude. Ikasturte honetan eskola jasangarrien Nafarroako sarean sartu gara. Lehendabizi batzorde bat osatu behar dugu eta urteko plangintza prestatu behar dugu eta kurtso bukaeran memoria bat. Bai? Horrela ingo dugu 3 urtetan eta prozesu guzti hau pasata eskola jasangarria izatea lortuko dugu. Eskola jasangarria da inguruarekiko begirunea daukana. Hau da, hondakinen berizketaren garrantzia hartzea, naturarekiko kontaktua izatea eta gustokoa izatea, elkarlanean aritzea, bai ikaskidekin, irakaslekin eta sukaldariekin, eta modu osasuntsuan elikatzeari garrantzia ematea. Hau da, jakin ze jaten dugun, nondik datorren, ea produktu toksikoak erabili diren, eta holakoak.
esaidazu nola egiten duzun lo eta deskantsatzen duzun edo ez esango dizut. Gure egunaren herena lo egiteari eskaintzen diogu, hori da komenigarria behintzat. Badakigu oso ongi gure egunerokoan fresko egoteko deskantsua ezinbestekoa dela, baita eguneroko aktibitate fisikotik errekuperatzeko ere. Ongi lo egitea eta giharrak eta adimenari atseden ematea ezinbestekoa da errendimendu gorena izateko. Lo egitean hartzen dugun etzanaldiak gure atsedenaren kalitatean eragiten du. Gainera, jaikitzerakoan izango duzun jokabidea aurreko gauaren deskantsuaren araberakoa ere izango da neurri batean. Buruz gora lo egiten baduzu, apneak izateko joera izango duzu. Aldiz, buruz bera lo egiten baduzu, bizkarreko deformazioak izateko aukera izango duzu. Azkeneko hau, guztiz komenigarria ez dena, gerrialdeko lordosia eta zerbikala areagotzen baititu. Eta bukatzeko, aldez lo egiten baduzu, kontuan hartu jarrera hoberena dela. Noiz erosi ohe malgukidun bat. Beti izango da momentu ona. Ez da zahartzarora itxaron behar, ez da lesio larri bat izatera ere. Egia da, horrelako ohe baten aurrekontua, ohe normal batena baino gehiagokoa dela, baina gure bizkarrezurrak zein prezio dauka. Egunerokoan, egon daitezken molestia horiek lo egitean ez gaizkiagotzea saiatu behar gara. Zeintzuk dira onurak? Hanka nekatuen berreskurapena, odol fluxuaren hobetzea, gerrialdearen eta sakroaren atsedena, zurrunka eta apneak desagertzeko laguntzen du, hiato herniaren arazoetan laguntzen du, besteak beste. Ohe malgukidun batekin gure koltsoiaren ezaugarriak hobetuko ditugu. Atseden sistema on bat, 3 elementu hauen kombinazioan oinarritzen da, koltsoia, somierra eta burkoa. Aukera on baten garrantzia. Dudarik gabe personalizazioa da giltza. Zure ohea modu egoki batean aukeratzeko faktore desberdinei kasu egin beharra zaie. Gorpuzkera, zure morfologia egitura, adina, temperatura giroa edo gorputzaren temperatura. Horregatik, konfiantza, profesionaletan bakarrik ustea ezinbestekoa da, beraiek izango baitira aukera hoberena hartzera lagunduko zaituztenak. Gauean etzanaldi erosoa mantentzea beharrezkoa da, egunean fisikoki eta mentalki gastatu duguna berreskuratzeko. Gure gomendioak. Bizkarraren mina askotan etzanaldi ez zuzenaren ondorioa da. Etzanaldi oker bat denborarekin lesio edo hernia bat izan daiteke. Minari aurre egiteko gure gorputzak posizioa aldatzen du, defentsa moduan, eta gertaera hau ez da egokiena. Ohean deskonektaturik gaude, koltsoiaren baitan. Morfologikoki, ohea gure gorputzaren moldea izan behar da. Helburua, loaldi egoki bat eta atsedena lortzea da. Kirol munduan ibiltzen direnentzat kontuan izan, ez dugula deus lortuko egunez zainduz eta gauez edozein modutan lo eginez. Gogorarazi erreportajean ikusi duzuena eredu txiki bat dela. Konpromesurik gabe hartuko zaitu, zuen zain gaude.